abesti letrak ni batzuk egin ditu, beste batzuk egin ditu beste abeslari batek. Eta gehien bat da, abesti bat da erotikoa, maitasun erotiko hori abesti bat, gero beste bat. Gehien bat, sortzen zaizkigu egungo arazoetatik nola atea eta ze bide hartu arazoetatik ateatzeko, eta lan nahi alaiak, ez da positiboak eta... Kantu batean esaten zuen, ideia berrien bila, nik uste horrek ere markatzen du ideia berria bila, ideia horien gogoa, jakin bina... Igual bai da buruan, guain arte igual buruan garegan mundu guztia egiten musika egiten egin ala, o bukle batian sartzen egin ala, azkenen jartzen zuen taldea, jartzen zuen aiziakin, zintan egin gozo natzen zuen. Beti gitarra kontra, aizin melodiko batu, eta pixka iruditzen zaila. Nahiko disko gordina eta... Hori puskatzea jungea... Eta batez ere guk hori puskatzen musika entzute dugu. Oso ausarta izan da taldea estudioan, nola grabatu duten eta beraiek zuzenean bezala eta estudioko baliabideak aprobetxatuta, baina azkenean beraiek talde bat dira. Eta talde bezala konportatu dira momentu guztietan, taldearen proiektuaren alde denek, Josu berkotatu bezala, bakoitza bere alea jarrita, baina proiektua izan da denentzako eta entzuten duzunean ikusi guztue ekilibrio bat dagoela, eta ziren proiektuaren alde jarri dute danak beraien talentua. Grabaketaldian, Angelexen du bezala, talde hori beti batean jutzean estilo hori bultzatuz grabaketan denbora aldetik eta bai gorrintasuna aldetik ingenun binaka grabatu nuen diskursoa. Grabatu nuen igual hasinean bateria bajo eta bateria eta bajoa batea, gero txandak bi gitarrak batea, gero bi etziak batea eta